Kaixo, gaurko platera italianoa da. Gaur egingo dugu pesto gorriarekin gisaturiko penne bat. Hasiko gara pestoarekin. Hortarako, botako dugu fruitu lehorrak, gure albahaka, gatza, baratxuria, gure tomate lehorrak, olio pixka batekin, gure garagardo legamia, tomate saltsa, olio pixka bat, baina ja lehen bota dugu tomatearena, hola, eta ura. Horrena, txikituko dugu. Bazen guztia gure pestoa, no geratu den. Hemen daukagu gure pestoa. Eta guazen pasta prestatzea. Eta bat hori botako dugu. Eta hor botako dugu gure penne regatea. Regatzen nahi geha, orduan tomate pixka botako dugu. Eta urarekin murtuko dugu. Eta hola, gixatuko zaigu gure pasta. Pastak xurgatuko dugu ura, eta orduan berriz bustiko dugu. Hola egosiko da. Bagizue pasta hau tartuko ezakit 8 minutu egosten. Ura galtzen duenez, ur gehiago botako dugu. Holaxe, gixatuko dugu. Minutu bat falta zaionen, orduan egingo duguna da, gehituko dugu pestoa. Ez dakit, kantidade hontarako, pipetxatzez, 4-5 goiareka da pesto. Eta utziko dugu bukatzen. Eta horrela pasta askoz goxuago geratzen da. Badugu gure pasta gixatua. Orduan orain, botako dugu gure pestoa. Orduan hastuko dugu. Horrela oso kremotxua geratuko da, fruitu lehorrengatik. Badugu, eta nahi guazen, aurkeztea. Eta hemen daukagu gaurko platera.